Arreta zentzun, gaur istorio liruragarri bat kontatuko dizuegulako. Denboran zehar asko inspiratu dituen legenda bat. Esaten denez, arranoak, hegaztien erregeak, bere bizitzako erabaki garrantzitsuenetako bati aurre egin behar dio heldutasunera iristean, 40 urte inguruan. Zehar egan egiteko ego zabalerari ikusgarri batekin. Baina adin horretara iristean, bere gorputza denboraren pisua sentitzen hasten da. Bere atzapar zorrotzak, harrapakinak zehaztasun ingarriarekin harrapatzeko erabiltzen zituenak, luze eta malgu bihurtzen dira, harrapatzea zaituz. Bere moko sendo eta kurbatua, haragia urretzeko ezin hobea, luzatu eta are gehiago kurbatzen da, bere bularraldera begira, erraz delikatzea erabiltzez. Eta bere egoak, lehen indartsu barrinak, astun bihurtzen dira, bere lumak logia, eran egitea lan zaila eta bularria dira. Arranoak bi aukera ditu, zahartasuna garaitzen utzi eta hil edo eraldaketa prozesu mingarri eta erradikal bati aurre egin, bere indarra eta bizirauten instintua proba jarriko dituen erabaki. Legendak dio arranoak bigarren aukera aukeratzen duten. Mendi baten gailurrera egan egiten du, lekuel iristezin batean eraikitako agi batera, eta han hasten da bere metamorfosia. Erabaki irmo batekin, bere mokoa arroken kontra jotzen du erabat askatu arte. Min eta ausardia ekintza bat, berri bat, sendoa eta zorrotza hasiko denaren zen. Bere atzapar hilatuekin, bere lumazarrak banan-banan erauzten ditu. Prozesu geldo eta oinazitsua. Bere gorputzak eguraldi txarretara zaurigarri utzez. Luma berriak, harinak eta sendoak, hasi arte itxaron behar du. Lehengo handitasun berarekin, berriro edan, egiteko aukera emango dute. Esaten denez, berritze prozesu honek 5 hilabete luze inguru irauten du. 5 hilabete inguru, pazientzia eta bere berritzeko gaitasun duen pede puntua. Eta azkenean bere luma berriak hasi direnean eta bere mokoa sendo eta zorrotza denean, arranoak hegaldi berri bat hasten du. Esaten denez, orduan 30 urte gehiago bizi da, indar eta bizitasun etapa berri bat gozatuz. Hau da arranoaren historia, berritzearen eta iraunkortasunaren sinbola. Gure bizitzako une zailen eta eraldatzeko eta egan egiteko jarraitzeko dugun gaitasunaren inguruan hausnartzera gonbidatzen gaituen lagun. Naiz eta ekaitzak saihestezinak dirudite. Gustatu bazaizu, eman like bat, ongi izan.